Ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko. Bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrerapen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun. Diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dela. Narratiba honek, oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatuta
osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste hitz bat bezala onartu. Zorroztu bigoteak eta altxagonak, prestatu daitezela herriko gizonak, arro egon daitezen herriko amonak. Hau da, se quiere sentir joven.